Baik, Kaso, atxaldeon. Ikusten duzuen bezala, biak hementxe ditut, biak orduan iritsi dira Oiartzungo Zuberoa jatetxe honetara, eta sartu aurretik derbiari buruz galdetuko diegu. Jokin, atxaldeon, ¿cómo se presenta el derbi de esta noche? Bueno, pues un partido complicado. Siempre son complicados los derbis, siempre son difíciles. A ver si tenemos suerte y se pueden quedar los puntos aquí en San Sebastián. Josu, zure valorazioa gaurko derbiari buruz? Bueno, gure asmo irabaztea da, ez? Badakigu derbiak beti espezialak direla eta klasifikazioak ez duela zerikusi handirik gero gertatzen arekin. Dik uste dut ekipo onbi gaudela kanpoan eta edozeinek dituela bere armak hamentik puntuak ateratzeko. Ia, guk aleginduko gara Bilbora eramaten puntuak eta normala dena Realak bertan gelditzea.